Zarauzko zikloturista elkarteak antolatuta igande honetan Zarautz Gernika Zarautz zikloturista proba ospatuko da. Aurtengoan gainera ospakizun berezia dute, zeren proba honen 25. urteurrena ospatzen da eta hori dela eta kirol probaren inguruan ere bestelako ekintzarik antolatu dituzte. Maillot berezi bat atera da eta aurtengoan jende askok parte hartuko dutela espero dute. Ikuskizuna bikaina izango da, lana gogor egin dute azken aste hauetan, baina igandean emaitza ziur gaude bikaina izango dela. Aurrez egindako lanaren berri, elkarteko lehendakariak eman digu. Karreran asuntuakin, nahiko jendea apuntatzen nahi da, eta nahiko oso ondo dijoa. Eta, ja dana presto dakau, juntauzua nahiko lan indeu. Oindikan beste laugun falta zaizkigu lan asko ginitia. Eta, eskerra nahi ditu eman behaiei ere bai horri bilidiala atzian da lan egiten. Karreran asuntuan, igandian zazpirak eta laurden arronengo taldea ateakoa. Horri hasiko dira lanak berezileak eta dana. Bigarren taldeare bai, ateakoa zazpiterritan, eta hirugarren taldea ateakoa 8 gutxitan. Aurten ere bai talde eta ateako gaitu, horke ertzaina eskatu zigun, taldeka ateatzea segurtasuna asko begiratzea. Eta orduan, gu karren honetan gehiena ikusten duguna da segurtasuna, eta orduan, kasuen genion, danak ateko dira taldeka. Gernikako bidean juten danean, aurrenengo nobedadia izangoana, ez degula hasiko gaitu institutuan, baina institutuan aurten ez degula bukatuko, eta legezarraren parantzan bukatuko dugula. Eta hori guretzako lana doblia da. Behaiek azkeneko ateatzen danean, hori dana jasoin beharra dakau, udaletxean plaza etorri, legezarraren plaza etorri, eta hor berriro lanak hazin behar ditugu. Dana montajia, dana montatu behar dugu, eta horrazikoa, aurtengo 25 urtegarrenan festa polita hori. Eta beste gauza izangoa, karrera hontako beste gauza berezitasuna, Imanol esan duen bezala ze, lehen urtean bukatu genunean karrera, hasi ginean pizkanaka zerbait nahi genuna berezia prepatzia, eta orduan pizkanaka eta bilerak eko ginen Imanolekin dana, idea bat polita eko ginen, eta zan maillot berezi bat ekartzia. Baina maillot hori lortzeko ere bai, guretzako esforzo handila zan, eta bilerak eko genitugun, hasi ginen aztertzen gaza guztiak, eta urtean bukaran azkeneko bilerak ginean, presentatu ginen proiektu bat, eta Imanolek ere bai gustatu zitzaion proiektu hori, eta hemen aurrian dakasuna, eta ni jantzita dakatenen hau, ateen dugu aurreaka. Eta da maillot hau, ateen dugu aurrea, presupuesto handitu zaigu, baina hemen dago eta ateen dugu aurreaka, azizke ezin dugu atzaka bota. Eta, ikusten duzuen bezala ze, maillota hori ateen dugu. Izangoa aurrenengo 500entzako, inskripzio egiten dutena, behaientzako, maillota hau polita eta berezila da. Nobedade gehiago, gu klasika honek beti nobedaia beha daka bakarrikan, betiko rekorridoa da, eguraldian aberra laguntzen zeigun, baina nik ez dakatola ingoana beste musikako legezarraren parantzan omenaldi baitare ingo zailo idea hau ikusinean prepatzeko karrera hau, behaientzako ere bai omenaldi txiki bat ingo dugu, simplia, porque guk uste dugu azkenian omenaldi handiak eta itea ez dela oso polita. Azkenian gusten dugula zerbait berezi egiten baldin bada, eta txikila eta aldeen motzena eta ona azkenean gehiago gustatzen zaiola jende, hori pentsatu dugu, eta behaientzako omenaldi txiki bat izangoa.